Hona hemen nire proiektua. Hezkuntza afektibo sexual egoki bat eskaini ahal izateko oso garrantzitsua da aurre hezkuntza kontuan hartzea. Funtsezkoa izango da oinarri sendo batzuk sortzea. Horretarako, nire proposamena honako proiektu hau izan da. Proiektu malgua eta irekia, aurre hezkuntza osorako. Hona hemen bere izenburua. Nor naiz ni? Eta honek egiten dio referentzia identitateari. Bai genero identitatea, bai identitate sexualari. Gogoratu behar dugu aurre hezkuntzako etapan gaudela. Hortaz, helburuak oso konkretuak izango dira, eta norbanakoaren ezagupenetik besteen ezagupenera joango dira. Honako hauek aukeratu ditut nik. Helburu hauek lortzeko, honako kompetentzia hauek garatuko ditugu. Bai, oinarrizko zehar kompetentziak, bai, disiplina baitako oinarrizko kompetentziak. Guzti hori lortu alizateko gure metodologia oso garrantzitsua izango da. Eta horregatik, autoezagutzan eta erlazio interpertsonalak, autoestimua eta elkarbizitza positibo baterako eta norbere buruari maitatzeko beharrezkoak diren balore positiboen bultzaeran oinarritutako metodologia erabiliko da, ikasketa aktibo eta esperimentazioaren bidez. Proiektua zabala izango da, aur guztien beharrei erantzuna alizateko, zalantza guztiak argitzeko eta momentuan ematen diren egoerei era egokienean erantzuteko. Proiektua aurrera alizateko material batzuk behar izango ditugu, baina hauek proposamenak dira. Eta proiektua zabala eta malgua denez aldatu alizango dira. Hona hemen ipuin batzuk. Honelakoa naiz ni, txominen gorputza, ohiturak, sentimenduak, munstrua rosa, koloretako munstrua, tximeleta belarriak. Hauek guztiak era desberdinetan erabili alditugu. Beti ere, egokitu beharko ditugu gure gelako adinei. Adibidez, korroan kontatu aldugu, dramatizazioa egin aldugu, marrasketak egin alditugu, edo zein gauza. Hiztegia lantzeko txartelak erabiliko dira. Flashcards. Adibidez, honetan erabili alditugu era desberdinetan ere. Esan dugun moduan, gelari egokituz. Erabili aldugu haien izenak esateko, erakutsiz, korroan adibidez, edo eragin aldugu hauek bikoiztu eta memori bat sortu. Higienerako materiala ere erabiliko dugu. Hau guztia benetazkoa izango da. Saboia, eskuoiala, orrazia, hortzetako eskuia eta pasta. Hauek gelan erabiliko ditugu eta erakutsiko diegu zelan erabiltzen diren era egoki batean. Horretaz gain, gelan ispiluak izango ditugu. Haien gorputza behatzeko, mugimenduak, desberdintasunak, berdintasunak eta bar. Gainera, jolasak ere egin alditugu ispiluen aurrean. Psikomotrizitateko saioetan material desberdinak erabiliko dira. Horiek guztiak talde jolasak egiteko erabiliko ditugu eta elkarbizitza bultzatzeko jolasak egiteko. Materialekin bukatzeko hainbat abesti proposatzen dira. Era desberdinetan erabilea direna gainera. Egin aldugu karaokea, dramatizazioa, koreografia. Proiektu honen denboralizazioaren aldetik, malgua izango dela argi utzi behar da. Oinarrizkoena 3-4 astekoa izango da, baina luzatu ahal izango da aurren beharrak horrela eskatzekotan. Eta bukatzeko guzti hau ebaluatu beharko da, eta horretarako behaketa zuzena eta sistematikoa gakoa izango da. Zer ebaluatu? Irakasleak, ikasleak, proiektua eta metodologia. Nola ebaluatu? Ebaluaziorako tresna ezberdinak erabiliz. Egunerokoa, marrazkien azterketa, ebaluazioko piramidea, errubrika, eta bar. Ohar moduan argitzea hasieran esan dudan moduan aurre hezkuntza etaparako sortutako proiektua dela. Maila guztietan egina aldena, baina egokitu beharko duguna.
Proiektua martxan jartzerakoan eta aurrera eraman ahala, material gehiago gehitu ahal izango dira proiektua aberasteko. Eta onaino nire proiektua. Mila esker zuen arretagatik.